gurasoak dutela eskubidea bere eskola aukeratzeko, hizkuntza eredua, erlijioa bai ala ez, eskola baitaren eskakalde batean mutilak bestean, inmigranterik gabe, behar berezirik gabe, eta bihurtzen ari dara hezkuntza a la carta. Zoritzarrez gainera hori toten bat bihurtu da, eta eskuinak inposatuta, baina hori denok ordaindu behar dugu. Askatasun printzipio horretan, babesten ari garena da diru publikoz finantzatzea bakoitzaren kapritxoak. Une honetan, ausardi izango balute gobernuan esateko, berdintasuna ez da hautazkoa, da derrigorrezkoa, eta jarri nahi ez baduzuen, diruri gabe gelditzen zareta. Ez da ituntzen betetzen ez dutena. En Andalucía nos vamos hasta Navarra Escolae, así se llama el programa que se pretende implantar en la totalidad de los centros educativos de allí. Cuyo principal objetivo es un objetivo de carácter adoctrinador. Adoctrinador. ¿Y este gobierno qué quiere? Este gobierno lo que está persiguiendo en esto y en otras cosas es el pensamiento único. Aquí todo el mundo tiene que pensar como quiere el gobierno. ¿Qué está hecho para adoctrinar, para imponer y para engañar? En los colegios. Es un programa que nos parece perverso, perverso. Oso interesgarria da, baina Nafarroan izatea lehenengoa olako eskideza programak modu orokorrean ezartzen duena. Indarkeria fizikoaren aitortza, nire ustez eta deseustatze soziala nahiko zabala dago. Baina indarkeria psikologika onartzeko resistentzia gehiago edo indarkeria seksuala bikoten artean eta hola zer esanik ez. Orduan badaudela nolabait publikoki esatea indarkeria guztien aurka edo baita ere LGTB-fobiaren aurka izatea, baina eguneroko egiten diren ekintzetan ez dela benetan islatzen. Eta batzuk ezkez dutela ezta ere identifikatzen kondutak matxistak edo LGTB-fobikoak direnek. Orduan dago kriston lana. Ez kriston lana hezkuntzan, baina baita ere kriston lana egiteko jendarte osoan. Programa baduela, bada nahiko ona, eta nahiko osatua. Afektibo, bada oso tabe bat, afektibo seksuala, nire ustez, beste modua ulertzeko seksualitate eta afektibotasun askoz egokiagoa, eta benetan horrek sozialki eskatzen dena, eta ez bakarri bide hortatik, baizik eta nola baita harremanak beste moduan ulertzeko, errespetotik, bakoitzaren nahietatik, eta bar, ez? Hori alde batetik. Badago beste parte bat, hori komentatu duguna, eremu publiko zein pribatuaren ardurak eta parekotasuna nahiko ongi planteatuta. Beste badagoela autonomia pertsonalarena, eta oso interesgarria da, gainera planteatzea aurre hezkuntzatik eta denon behar ditugun autonomiaren garapena. Eta gero, beste laugarrena egia dela sakondu beharko gehiago, baina lehenengo planteamendu hasi zenean diseinatzen nik hasiera baitare parte hartu nuen, eta hola, lidergoarena edo lidergo ulertzeko moduan, nahiz eta nire ustez izan zen ahulena. Hala ere kritika handiak egin zituzten pilotaje egin zuten ikastetxetan justu hildortatik, porque pilotaje horretan feminista asko parte hartu dutela, eta nire ustez lidergo ulertzeko moduaren nabardura sartu dizkiotela, eta uste dut zeharo aldatu dela. Eta gainera ematen duela gero autonomia ikastetxetara, gehiago sortzeko edo horiek egokitzeko, oza ez dela pak bat itxita. Baizik eta nolabait usten duela baitare autonomia garatzean. Orduan ez dut ulertzen horregatik esatea. Ez behar ditugun beste materialak eta beste modu batez. 2008-tik, hasi zirenean murrizketa basatiak, irakasleengan gelditu dela irakaskuntzaren pisu guztia. Eta horrean eskatu zaiela, alegina jasangaitza.
eta hau ikusi ordez aukera bezala, askorentzat ikusten dutela beste gaintzama bezala. Gobernua pentsatzen badu urte gutxitan hau martxan jarri behar dela ikastetxe guztietan, eta ni alderatzen dut aldaketa digitala egin zenean, bi urtetan gauzatu zen. Lehentasunak hor jarri eta beste aldaketa metodologikoak, kalitatekoak, berrikuntza, proiektuak eta hola utzi, eta hortan konzentratu. Bestela, erresistentzia sortuko direla eta kontrako jarrerak ere. Oso erreza dela esatea aurren sexualitateaz edo alarma gorriak pizten dira hainbat jendartearen hainbat sektoretan, eta horrekin baliatuz deseustatzea programa duen balioa. Gure artean komentatu dugun bezala, hau dela insumisio, ikastetxe pribatuen insumisioa prestatzeko. Orain, gobernuaren eskuetan dago aurre egitea edo aurrez egitea. Badakigu konplexua dela. Gurasoak dutela eskubidea bere eskola aukeratzeko, hizkuntza eredua, erlijioa bai ala ez, eta bihurtzen ari dara hezkuntza a la carta. Zoritzarrez gainera hori toten bat bihurtu da, eta eskuinak inposatuta. Eskola bat bakarrik immigranteri gabe, behar bereziri gabe, eta nahi dudan moduan. Baina hori denok ordaindu behar dugu. Eta orain baita ere, programak hau edo bestea. Oan zer, kolokan jartzen dugun eia matematika, hizkuntza landu behar dela edo plastika, baizik eta baldin badago, kurrikulen oinarri bat ikasle guztiontzat. Zergatik izan behar dela kurrikun natal batzuk a la carta. Askatasun printzipio horretan, babesten ari garena da diru publikoz finantzeatzea bakoitzaren kapritxoak. Hori da kohesio printzipioen aurka. Une honetan, ausardia izango balute gobernuan esateko, berdintasuna ez da hautazkoa, da derrigorrezkoa, eta jarri nahi ez baduzuen, dirurik gabe gelditzen zareta. Ez da ituntzen betetzen ez dutena.